has gaitezen lanean. Ikusiko dugu, zein da lehenengo urratsa? Lehendabizi, txarra urrez beteko dugu. Hartu, bigarren urratsa. Ondoren, markoak egitu eta nahasteari ekitiko diogu. Ea, etorri. Markoa bota, gainetik, eta goxiko hau nahasteko. Eta hirugarren urratsa. Orain olioa isuriko dugu. Ea, etorri. Hartu olioa, baso bat hartu, eta etorri. Hurrengoa, hartu olioa. Basoa. Eta zario laugarren urratsa. Esaten zuen. Orain olioak gora egin arte itxoingo dugu. Badakizue, olioa uraren gainean geldituko dela. Beraz, pazientzia apur batekin. Itxoingo dugu. Olioa goiko partean geldituko da. Eta itxoin pixkatatzean, denok ikusteko. Begiratu, makurtu eta begiratu ikusiko ez zuen. Antzematen duzuen, olioa goien gelditzen ari da. Baina bitartean pentsatuko dugu hurrengo pausoa zein da. Zein da hurrengo pausoa? Ea, oain bi likidoak erabat berezitan dutenean, oain izango da lanpararen sorrera. Pilula eferbeszenteari esker lortzen dago. Eta segun dago pilula, ametxe honi esker sortzen dago. Beraz, ikusiko dugu. Eta esaten du, pilula botatzean, koloretako burbuiek eferbeszentzia bultzatu da, gorantz egingo dute olioarekin nahasi gabe. Efektu liluragarria dela esan. Gora jun eta gero bere erortzen dira. Hau margo gehiagi izango zen, entzun beharko inbeste. Hemen ez da ikusten zer gertatzen, no? Zirko batzutatik ikusten dut. Nola mugitzen nahi dien. Nola mugitzen dien bat eta. Hola.
Astilla.